Zorionak nola edo hala, kanpaina honetan parte hartu duzuen. Auzolanean eta elkarlanean ibili gara 5 eragilok Nafarroa hegoaldeko euskalgintzari bultzada emateko asmoz. Aurtengoan 15 ekoizle, hauen artean dozenaka langile eta 100 nekazari adibidenari. Iaia esango nuke poesia egin duela Herrigorak lotu dituenean lurraldea, ekoizpena, konsumoa, hizkuntza eta gainera parte hartze sozialeko formula organizatibo.